Aize gogorra gaurko protagonista izango da. Euskal Meten arabera, aize ufadak 140 km/h izan daitezke. Eusko Jaurlaritzak aize ufada hauen arriskuaren aurrean eta horiek eragin ditzaketen ondorioak saietzi edo arintzeko honako neurriak hartzeko aholkua ematen du. Kendu loreontziak eta kalera eror daitezken objektu guztiak eta aldendu erlaitz, horma, zuhaitz eta publizitate paneletatik. Gainera saiatu behar da errepide bidezko joan etorriak saiesten eta egin behar izatekotan kontu handiz ibili. Kostaldean bazaude, aldendu hondartzetatik eta haize ufada indartzuen ondorioz itsasgoraren eta olatuen eragina jasan dezaketen tokietatik. Asteburuan euri eta txingorra nagusi izango dira eta elur maila 600-700 metrotaraino jaitsi daiteke.